Eta zazpigarren Maria Arizmendi irrintze lehiaketako txapelduna Nerea Arriaga. Nerea Arriaga oriotarra, beste behin ere izan da lehiaketa honetako txapelduna eta hemen dator dagokion saria jasotzera. Rosa Elosegiren eskutik jasoko du saria berak ere. Umeen kategorian besterik gabe, bigarren sailkatuari dei egingo diogu. Eta umeen kategorian bigarren sailkatua Egoitz Ibabe Aramaioarra. Egoitz Ibabe Aramaioarra igo dadila gaurko bigarren saritua bera baita. Ikusten duzuten bezala parte hartzailerik txikiena, baina irrintzilari handi bat. Jon Tolosa Urnietarra. Beste hainbatetan irabazle zuertatu da eta gaur ere. Rosa Elosegiren eskutik jasoko du Jonek saria. Begira.